ikuskizun baten aurrean, pertsona batek adierazten duen jarrera edo emozioa, erabat proportzionala da bere potentzia sexualarekin. Publiko espartanoa, zein da urrearen simbolo kimikoa? Pintxo pote, afari merienda kalago gauzak esaten azten gara, eta follamigo eta kuernos bezalako hitzak erakitzen bukatzen dugu. Kontu, marikita heteroa esatea da, ba, hamburguesa veganoa esatea bezala. Edo euskaldun bat dieta. Imposible. Zer pasatzen zait? Zer zerramosik iguru baten aurrean bertatzen zaiona, atzera egiten dit, ez. Zaudetela, parrez, jajaja, eta papatean, argaltzen hasiko zaretela. Adibidez, nik esaten baldin badizuet. Intxau bat piztina batera botatzen baldin badugu frutu lehorra da. Hain da moda, semaforo agorin pasatea. Zamudio, gaur ikusi dudala, tipo bat, berbean, itxaropen, gero gorrian pasatzeko. Ituri berri dut dut eta berriko gaineko txea. Esaten baldin badizu, hiru aldiz, ondo, ispilu baten aurrea, ega ematen dizute. Eta uniak gauen en plan de, zer da Miranda cuenta? Bueno, zuen gurasoak, zu sortzerakoan, ara begira zerre, bale? Eko bizitzenako erotuko diren esaldiak, adibidez, iparra galdu bigotza eman. Salda badago, Kondoien enpresa. Zer izango da berizena? Kondones ea aurten. Nire pizkide bat, katalana da, papasiluan, peaje bat jarri du. Zureikak zerroek esaten zizun. Ostatzen dut rotxan. Zureikak ostia nolatzen bat zizun. Zureikak zazten zizun. Munduko aman guztiak erabili dituzten dituzan. Eta hori hona, ez dizut eta zein dut.